Launok, ongi etorriak, ostegun viral berri batetara, txorienera. Biteli, viral anderea. Eta zigo... Bueno, osteguna den. Osteguna. Bueno, zuekin beste bi errezetakin, eta bakizu, ostegunetan ekartzen ditugu, sarean famatu diren errezetak, holan... gustoko dut, asko jaso dituztenak. Hori da. Eta gaurkoa, tipa sukaldaria da, nik uste Amerikarra dela, baina badoka jatorri italiarrekoa, eta bere bideo guztietan, holan diten du beti. Eta bere aldamenean oingoan dauka beste bat, dala oso famatu antzabe, oso italiarra dana, beste bat, jarraitzaile milioika dituen olako bat, eta da, ez dakit, zemat izango, 20 urte zarragoa, eta honek egiten du, eta bestak, moztu, eskuak gorde, holan ez, eta bueno, ez da izan. Kontua da, errezeta, Italiara joango gara, eta ingo ditu olako belarritxoak, atzo nik aurreratu nuen. Orekiete. Nola da? Orekiete. Orekieteak ingo ditu, eta hauek eramango dituzte olako haragi biribilki batzuk betiak, eta bueno, lan pixka badaukagu, osaiak hemen dauzkagu, baina berez neko erresa, beraz geratu gurekin, eta gozatu errezeta viral honekin. Oretxeteak egiteko, gari gogor semola eta ura nasi, gero olako ore trinkoa lortzen dugunean, oskailuan gorde, eta behin ordu erdi pausatzen utzi ondoren, bolatxoak egin, gero baratxuria, perrexia txiki moztu, eta hauek gopor batean nasingo ditugu. Oliba olio txorrota bota, ondo nasi, pinazia botako dizkigu eta gorde ingo du. Xerrak luzatu ingo ditugu, gero urdaiazpiko xerra bat gainean jarri xerra bakoitzari, lortutako pinazi eta perrexil nasketa hori, bildu ingo ditugu eta txotz batekin itxi. Lapiko batean zu bizian gorrituko ditugu, gero tipula erditi moztuta gainean jarriko dugu, tomatea gehituko dugu, holako tomate saltza bat ingo du, eta gero pasta egosi, bertara gehitu, eta listoka listo, errezeta hau prest dago. Osondo. Berezia dana, esan duena hori, ingo dutenean saltza egiteko gorrituko dituzte hemen, eta gero jartzen dute kipula erditi moztu, eta erdi bakoitza horrela. Pon! Orduan gero atar egiten dute, nik uste dut hor kipula zaporea bateko bakarrik izango dala, hori tomatean. Bai, bitxia da. Hemen innauen txorienen, ez dakit innauen, bai, pentsatzen dut baietz. Dau liburu bat, nire kuadriako iraiako paritxu zostana, eta bertan agertzen da munduko tomate saltzarik onena. Eta da, holan, tipula erditxa da sakonian, gero tomatia goraino, gero gurina purtxo bat, eta piper beltza, eta holan geratzen da, igual, ordu batian kosinatzen zu motelian, eta geratzen da oso goxua. Benetan? Bai, eta esan dizu, hemen... Igual Italiako gauza bada? Bai, gaina ingo dute, hori, tomatearen lehenko jarriko ditut, hemen gorrituko ditut gure haragi biribilkiak, gero, tomatearen ura, tomatea horre dauzkau, konservako tomatea, ura, gaina berei, eta ero, berei egite dute modan, eskuekin tomatea pixka txikitu, kipulak hemen jarri, eta utzi hor pausatzen poliki, eta gero pasta barrura dobe. Eta ero dena zerbitzatuko hori plater bakar modua, hemen jungo delako azkenean, barazkiak, hidratoak, proteinak, eta dena batiak. Osondo, honek orekieteak edo belarritxoak euskeraz die Apulia eskualdeko Italiako pasta tipiko bat, aukitzen dabe olako 2 zentimetroko luzera eta die borobiltxuak. Belarrixen forma daukiela, esaten die, orduan nik belarri forma ez dakit ikusten dutzieten. Txampon apurtu bate forma. Baina txampon, bai eman barzen holan kurbatxo pixka bat ematen diete txampona, baina die biribilkia pixka, bai holan biltzeko gero, ez dakit, tomate, saltza daramatena, biltzeko. Berak, behintzat, bideo egiten gero egia da, saiatu naiz, espada, orea, ondo ez pasan atatzen, ero denboraz gaizki biltzen baginen, saiatu naiz, aurkitzen, erosteko, eta erositut beste batzuk, dienak horrek ez daizu, ensalada pastarako erabiltzen diena olako... Karakolio antzekoak, horrek, aurkitu ditu, ze, itxura aldetik, horre dire holan, antzekoenak, baina ez ditut aurkitu inon, interneten etxera bialtzeko da horrela, baina esaten non, Eta hori den da italiarretan be, bai. Geroz eta gehiago dauzela, eta ez pentsa bakarrik hori den da italiarrako lakuak dauzela, hori hiriburuetan, Iruñan, Donostin, da, oinatinta dena daude den da italiar bat. Oinatin zer ez da, unibertsalia dauka, txokolate isa dauka, dana daukezu, Bai, idoi alazpita daukagoan. Baita. Bueno, bitxikeria bat bai da, gero Txinan, badauela olako, pasta mota bat deitzen dela Mao erduo, eta pasta horri deitzen katuen belarria.
Eta zuk ikusten baitxuzu bixak oso antzerakoa die. Baina, desberdintxasun nagusisa izaten da, orekieteak pasta moduan jaten diela saltzakin, eta bestia gehiago nudel sopa baten. Hau da, sopa baten fideo antzera. Orduan, fideuak biharrean, olako boro bitxuak jate itxuzte. Eta gero, beste bitxikeria moduan olan, nik tur enpresakin eta pintxo ibilbideak itxen itxunian nire bezeruekin, eramaten itxun beti azkenengo paradia izaten zan beti zehuze gozua. Eta batzutan karolinak, beste batzutan torradak, gaztatarta, eta batzutan eramaten itxun gozogile batera, jatera txokolate palmerak. Bilbokuak, arrasekuak. Eta horrek zer dugu nekin? Eta ez, askok deitzen dut zera, horrek belarrixak die. Elefantianak? Bueno, badaukate. Esaten zatzen, horrek belarrixak die. Eurak, palmera biharrean, inglesez, ears, deitzen zatzen. Osa, badaukate antzeko zer. Esaten zabien, horrez, palmera batolan jartzen gozu, badauka belarri baten itxura. Egia esan, palmondo baten itxua, ni palmera zati ditzen dira palmerak. Txorien abildu baite punto eus, idatzi mesedez. Hau oskailua sartu behar du, baina bakizu, oskailutik badaukagu bat hemen. Eta hauek, hemen bilduta, pamp, geroko horrutziko dut. Eta joango nahi zen aiten, betegarri moduan eramango duena, izango dela, perrexila, gazta, pekorino gazta, berrenduta pixka bat daukadana, eta baratxuria elundabe hementxe. Orduan, baratxuria txikitzen hasiko naiz, gero perrexila eskukada erdi batero behar dugu, desente, eta ero dana naztuko dugu, ingo dolako ore bat, aurrena bi hauek, eta ero pekorino gehituko dugu, olioarekin, eta bizango da, urdei azpikoarekin batera, gure biribilki hauen betegarria. Oso ondo. Orekieteak, zigorrek gaurin bitxu, tomatiakin, betegarri desberdinekin, eta holan saltza batekin, tradizionala izan arren, nahiko modernua dela, holan gauza bat originala, eta berez, orekieteak tradizionalki zerbitzatzen die saltza batekin, itxen dela arbian ostuekin, hau da, arbi garanakin. Galizian grelos deitzen dutzen horri horrekin. Horrekin eta berakatz apurtxo batekin holan salteatuta. Hori tradizionalena, greloak arbia dira, ez? Ez, arbian ostuak. Orbian ostuak, hori, arbian. Hori da. Eta hor zerbitzan dira horrekin, Horrekin, itxen dabe saltza bat, horrekin berakatzakin, eta, imaginatzeo salda edo ardua botako ziela, eta hortan. Eta horrekin itxen dabe saltzia. Eta gero, bitxia da, Italian, Apulia, eskualdian, baduz bi herri, eta abuztuko lehengo hastian, itxen dabe orekietearen festa. Eta hau da, abuztua moduan, kontraprogramazioa Bilboko Jaixak gero Gasteizekoak gero Donostikoak. Osa, juten dira, bakoitzak, pastaren forma bakoitzak berea dauka? Hori da, orduan, bakoitzak, ez forma bakoitzak, orekieteak, dauka, abuztuak 8 eta 9 dau binakastrini irian, orekietean festivala. Eta gero, abuztuak 10 da beste hiri baten. Orduan, oreketearen festa abuztuan. Eta bertan zerbitzatzen da orekietea era tradizional baten, zen nahi daue holan Italiako bandera imitatu, jatzen dabe errukulakin, txerri tomatiekin eta mozzarella gaztakin. Hau da, txuri, berde, gorri aldera holan jolastuz. Eta gero, egoten da, musika, antzerkixa, kalian eta ambiente politxa. Beraz, lehen gugunean esan gauen txorienetik... Bai, hori esan nizu, junbar ginela, nora esan genuen? Esan gauen tuterara, baina, abuztuan baldin badabe eta italera joan bihar bagara... Esfortzu txiki bat ingo du, ez? Gaina, horiek eta jan, ero ez jan, bertara juten bagara, aukera nahi hau jatea, Hori. Baina, abitu. Bai, garixa, betan, eskualde horretan, garixa, omen da baliabide nagusisa, bertakua, eta horregatxik baitzen jako omenaldi txikitxo bat pasta forma honekin. Beito, oso ondo. Egia da, nik hemen lehengunen, gaina atzon nahi eta joan izen da, hemen etxe ondoko supermerkatuen, euskate olako pasta italiarra desente, eta holan, hemengo, betiko makarroi espageti eta taiarinetatik pixkat aldentzen diren forma ezberdinak, eta zanon, zior bada euskatela hor. Eta nuen ez errorkitu. Eta orekieteak ez, beste hainbat forma bai, baina hauek ez. Berakatza, gero, perrexila, hemen, oliba olio txorrota botako diot, eta gero honi, pekorino gazta.
Eta hau izango da, urdaiazpikoarekin batera, hemen jungo da betegarria, orduan. Betegarri potentea, zapore aldetik. Pekorinoa espadozue aurkitzen, aldozue parmesano gazta bebai erabili, badauzkau, gazta italiar famatu pila bat, baukau mascarponea, mozzarella, parmigiano rellanoa, baukau pekorinoa bebai, pekorino da ardi gazta bat oso famatuan dana, eta jatorri izendapena daukana. Eta gainera, ez dauka jatorri izendapen bat, baizik eta asko. Txakolixa bezala. Bizkaiko txakolixa, getarikua, arabakua, pekorinoekin berdina gertatzen da. Orduan daukau pekorino erromatarra, baina bebai daukau toskanakoa, siciliakoa, sardiniarra, dauzkau hainbat. Eta pentsakaten haulan bitxixa, zuk ardo bat hartzen dozunean, baukatzu urtekoa, kriantzia eta erreserba, ez? Beste hainbeste bauzkazu, baina gaztekin edo pekorino gaztekin gertatzen da berdina, orduan oso heldua dauenean edo erreserba bat izango bazan bezala ardo baten, gaztan deitzen da estazionato. Eta hau da gogorra bat, testurian, zaporian bebai fuertiagoa dauka, eta holan apurtzen dozunean labanakin areatxua bezala. Holan testura horrekin. Gero, holan testura auskorra, deitzen jakona. Gero, badau erdikua, gure kriantza izango zana, dala semi-estazionato. Hau da, estazionato erdia. Erdia, bai. Ezain gogorra, erdia. Eta gero, urteko ardoa izango zana, edo urteko gazta. Fresko. Ez da guk ezagutzen. Kriantxato ez da izango, ero urtetxato. Urtetxato, ez, petzetot ez. Ez da guk ezagutzen dugu moruan hau gazta freskoa, zure esaten botzu, pentsako zinun zehose biguna. Ja, baina, kontutan izan da, pekorino dauek, lehorrak direna. Bai, lehorra die. Baina hori parmesanoakin bebai, parmigianoarekin gertatzen da, zuk erosten dozunean, ikusi biozu ondo, plastikozko poltzan erosten bozu, edolako kutsatxo baten, zenbat hilabetekoa dan. Ze hortan bebai, 6 hilabetekoa eta 48 hilabetekoa, eta hortxe, nabarmentzen da, saporia zelan aldatzen doian, ez? Denboran egian. Orduan, gustuan arabera. Eta errezeta bakoitzarako, bat. Zuk zein erabili dozu? Ni pekorino, estazionato fresko... Estazionato do ardilla, eta... Do ardilla, ez dakien denik uste dute, Pekoro. Ardilla, zesan dozu? Pekorino, ez? Pekorino, horti pekora, erustu dela ardian. Bueno, kontua da, gazta erabili duguna, ni pekorino erabili dut, ez du behiratu, zenbat hilabeteko da, parkatu patzuri. Eta hemen, kontua da, nasketa indugula betegarria. Hau izango da, oin oliba o txorrota batekin batera, oin ingo ditu xerrak hartu, eta sartaio hemen zikina daukadana, lasai, ze hau erabiliko dut. Plan, zapaltzeko xerrak zein barritu pixat, findu esaten dana. Eta urdaiazpikoarekin batera, betegarria. Eta, berez, komplikatu ematen zuen errezetak, ikusten duzu ez daukala inungo ezer. Gatzik eta estio botako ezer betegarri honi, kontutan izan da, urdaiazpikoa daukagula, eta gazta, gaina hori, gazta ondu bat, gatzaldetikan, fuerte izango da. Eta xerrai ere, egizan ez da errezetan botatzen dien, beraiek, baina piperbeltza botako dio bakarrik, ez dio botako gatzik, zen nik uste dut honek berak, niko indarreta izango duela gatz gabe. Hau hemen jarri, geroko utziko dut, eta baina esan dako, haingo duna, gero pinazia bebai sartu behar dizkigu, gero pinazia gero sartzen dizketa, baina nik ez dakit zatik, gero batzuk gainean betegarrekin batera jartzen dizkigu. Hor bota aldia. Apaintzeko. Ez, baina da barruan, betegarri moduan doaz. Pinazia, baina gero ez dute nasketa egiten dute horiek, eta gero, pinaziak ez da nola ditzen, italiarrez egiten dute, eta han batzuk gainean jartzen dizkite. Pinoni. Hori da. Hemen, xerra bat hartu, eta nahi duguna xerra honi, zuntzak apurteaz gain, pixkat fintzea. Bakizue horretako gailua daukate, ez dakit nola, erdera zenik ikasi nuen hostelitza eskolan, espalmadera. Desestresatzaia. Hemen, gure sartaia olako bat dano daukagu, holan, golpe batzuk eman, maitekiro, eta esan duena, Patrik, estresa ero, holan, hartu, honekin, lixu. Ondo. Lixu honetik, zeuzegik eitzeiten niko nien manimare. Estresa hau da ikusten zaitxut, beraz... Egi esan ez baina, Emuioks. Eman diot, lasai.
Oso ondo. Bueno, lehen gari semola erabili dozu, orduan garixan inguruan ingo berroa, eta garixak sekulako garrantzia izan dau. Bai. Petxo ingo duna, kamara askar bat ingo du ekipo igual. Ez, ni hemen pan, bezala Patri gaixoa burua eta zuek ere ez duzu esarentzungo, orduan esarrez. Utzia zue, hauek zapaltuta euskadanean jarritzen du, barkatu, Patri. Oso ondo, bai. Bueno, bueltan gara, dagoeneko bat bete dut, geratzeko ikusteko nola geratzen zen, da izango dana jokaldia beti berdin egut. Horrela, gero betegarri pixkat hau, daukana perrexila, baratxuria eta gazta, eta, eta gero, pinaziak jarriko dizkigula batzuk, holan banatuta. Honek ematen da, hau, ez dakit, flamenkin italiar bat. Bai. Ez? Flamenkinak inditugu inoiz txorienen? Ez ditugu egin, ez? Igual inbitxut, Vale, sartu. Ideia lapurtzen dut. Vale, zuretzako. Vale, orduan, holan, eta ero bitxotxegin hartu, alde bat, eta bestea. Lotu, eta ointxa parkatu. Ni Patri, ja enaiz zahatarik ez dut atarako. Hau ekiten jungunez, da, zein. Eskertzen dizut. Gaur zuk semola erabili dozu, eta semola garitik dator, eta da, zereal bat, eta sekulako garrantzia izan dau, ez bakarrik gure elikaduran, baizik eta gizarteak auki dauen garapenian eta askundian, ez? Agindala 11.000 urte, hasi izan, nekazaritza mundua garixana Mesopotamian, eta horrezkero, sortu zen gaur ezagutzen dugun gizartia. Ze horrek egin zaben, gizartia pasatzetik, nomada izatetik, sedentarioak bihurtzera, animaliak etxekotzera, ze azkenean animaliak itzen zaben, horredanak landak zaindu, etxiak sortzera, irixak sortzera, eta oso elikagai interesgarrixa dela puntu hortatik bai, ez? Inoiz ez dugu itxen olako hausnarketarik, ez? Urrutik geratzen zaigu, Patrita, orduan ez zai. Mesopotamian, pentsau. Nik. Eta esaten dabe bai, gaur egungo gizartia garixan inguruan doela, ze zuk pentsau, Ukrainiako gerran ostian, garixan presixua pila bat igo da, eta horrek zelan gero afektau dauen, guk ezagutzen dugun, ekonomiai, elikadura munduai, eta danai. Berez, 11.000 ostian, zuk esan duzu urrin geratzen jakula, baina ez da pentsatan hain urrin dagoenik. Eta era berian, gaur egun, garia eta, horren urruti eta esaten da, gariarekin orain berari esker, beste moda batzu datoz, danak gariaren kontra, garia txarra da guretzako, hidratua dauzka, glutena dauka, dana ez da izan, eske, pasatzen gara hori alde batetik, beste da, jenteak ez daki zerbait berri asmatu behar da, eta esaten da, baina mega. Eta ni pentsatu nahi duana da izatea moda kontua, ez? Eta modak, jun eta etorri tendia batzuk, onak geratu iten die, eta hau espero dut, ez geratzea. Hori izango da, kanpanako frakak gizonetan moruan, ez? Moda bat, espero dugu asko ez irautia. Kanpaina eramaten duten gizona? Ni benetan. Ez, eraman zabien, bere denboran, 70. hamarkadan da. Eta neskak eraman duzu eta mutilak ez? Ez toz ikusi zure igual, haitxan edo haitxitxan olan argazkixak. Kanpaiakin ni haitxitxa ez. Ni haitxitxa mauskoakin bakarrik ikusi ezautu, ez? Ez da txandalakin, ez? Haitxa ez, gaztetan. Ez daukat, ez, haitxan ez daukat, ez, bakeruak eta holan bai, egon zan denboraldi bat, ez? Eta moda horrek, gutxi irauzauen, eta hor geratu zan, da, ez dugu berriz berreskuratu, beraz, glutenak kontuakin, berdina, ze? Alberto, ikusita daukat kanpaiakin. Alberto, gure zuzendari jauna? Bai. Urakin espraia gotetan ahoran botatzen barazkixe? Hori kanpaiekin ibiltzen zen. Bai. Hanik ikusi dut bera barazki bat, hile luziakin. Bai? Bai, bidaliko zut, bidaliko. Azuri bidaldu dut zuzuri, holako hori? Niriaz. Osa, bera, 10 urte amazkio Alberto, eta bera holako gauza bidaltzen da niriaz. Bale, honek erlazioa gurea... Hortik atzetik esaten dau, errezetan, mesedez, errezetan. Bai, errezetan, nik ez daukat, nabil, denbora guztian berdina egiten, honan naiz bi, elkarrizketa da, era berean. Nolakoa hemen galdetze osku gure Julentxok, Gidoi Ladixak, Gidoian, nolakoa izango litzateken gizarte hau garirik gabe, tristi hau hori ziur, eta ez dakit helduko ginen gaur egun heldugaren gizartera, zaizkenean? Nik uste dut. Aldatu, gizakiak hori dauka, ez? Badakila, edozein egoeretara, naiz eta estremoenak izan moldatzen, eta garia ez bazan izan, landatzea, ez? Nahi dut esan,
Bueno, ikasiko zuten, alde batera eta bestera ibiltzea beti, ez da, hobeto dala leku batean geratu aldala, eta aukera baldin baukazu, beti janaria den, beti, ze bestea oso prekario izango zen. Ez dakizu jango ete duzun eroez, gaur, orduan beti holan ibili barra, hori gorra zen, ez? Orduan, ja, jakitea... Beste moda bat, dauen horren txea, azten dienean, horrek paleo dietak itxen, eta eske, oindala, ez dakizen mamila urte, holan jaten zabien, da orduan nik holan jan biot, Zoso, bueno, oindala ez dakizen mamila urte be, kopasulo baten bizizien, eiza itxen zabien, da zuor, basabiz, EITB nahiera ikusten zure sofan hori, ez dakit, tripa ikutzen. Hori, ni beti esaten da gaur egun, bai, zuk oso mezu motibatzaile hauek nahi duzuna izan alzara eta ez da izan. Hori, karo, hori Europako herrialde beraz batetako lan, norbait bazara eta nahi duzuna izatera iritsi alzara eta... Hemengo aberatza izaten bazara be bai. Baina hori, hemen estatu batuetan hori aukera horiek errezagoa dira, baina izaten bazara, ez dakit, horako herrialde txiroateko, Afrikan nahi bat daude moduan, non egunero jatea ja erronka bat dan, eta ez da izan, hor, izatea, eta zure ametza astronauta izatea da, zaila izango da naiz eta zu munduko zure esfortzu guztia jarri, agian iritsiko astronauta izatera, baina nahiko zailagoa daukate, beste baina, orduan, niri mezu motibatzaile horiek eta rekazak eta bazen nahi zuzetea. Gu danetik jateko daukagula, hori, oin hasiko gara paleoa, bihar izango naiz, barazki jalea, etzi izango naiz, da beste batzuk, ez dakite egunero zer jango duten ere, izango duten jateko ez, orduan, hori ere... Hemen txorienetik beti... Filosofo bat zen. Mundua konpontzen, hori bakit, lagunekin eta atalatzen zarienean, kafetxo bat hartzen, poteatzen da, ez dakit zuri lagunekin bebai gertuko jatzu kuadriakoekin, mundua konpontzen dozuela, saiatu. Ordu erdin edo saiatzen zariela, Zorionez. Hemen txorienen be, zorionez. Holan gabiz. Ez digute, gure kuadriakoi, nire kuadriakoi da niri, mundua gure erara moldatzen usten, ze bestela, hau desastre bat izango zen. Orduan, alde hortatik, ni beti izan du. Eskertzen dut, hau, demokrazia. Demokraziari. Listo, gure biribilkiak, orduan, hemen, olio txorrota bat, edengo ditu gorritu zu bizi-bizian. Gero, kipula jarriko dugu, tomatea, eta nik auken dingo dut, ze, hau erdite moztuta behar dut, eta eroia joango naiz, aber nola ateatzen zaidan, belarritxoen forma. Belarritxoak ateatzen zaizkian, ez bestela, Picasso egindako belarritxo batzu diela esango dut, eta... Belarritxo artisauak... Claro, ja. Igual betxu, Italian, ez dakizen bat pasta forma dauzen, baina beste berri bat asmatzeko lan... Hori da. Ez dakit, ideia badauki, deitzeko zigorri da? Hori da, hemeno. Hai, bambino. Da, ze sartakinetan, edo ze materialetan kozina biozu zigor? Konta hau, zure sukaldeko material holan, ez dakit, gustokuenak edo? Lapiko itxasgaitz bat daukagu, kasu hontan. Tefloizkoa. Hori erabiliko dut. Hemen garrantzitsua da, esaten mauzue bat, niri itxatziten zait. Zua bizi, bero, eta gaina, izaten bada sartai txarra benetan zuena, lehenko olioa ez bota. Utzi, ikusten duzuela ja sartaia dagoela hor buiaka. Beroa, auka, beroa. Orduan, olioa bota, eta hor oso zaila izango da itxastia. Oso zaila. Baina berua, hor garrantzitsua da, oso bero. Hau da, keia bota behar. Bai. Material desberdinak dauz, ez? Ontxe tefloiak, azken aldixan, fama edo ospetxarra irabazi dau, ze tefloiakin pasatzen dana da, ez diela oso iraunkorrak. Hau da, zuk eroste dituzu, eta, ondo zain juta, igual, 4 urtera heldu leike, baina, komendagarrixa da, aldatzen joatia. Gertatzen da, ez dara janarixa itxasten, edo lehengo urtietan edo hilabetietan, ez dara itxasten, baina tefloia daukan geruza hori, azkar urratzen da, ez? Azkenian, ibiltzen gara, da, kosinatzen da, erabilitzen bozu, puskatu itxen da. Eta orduan, puskatzen danean, horrek askatze itxulako mikroplastiko batzuk, ez diela oso onak gure osasunerako. Orduan, hortan be, sartaginak, dauzkasuenak, ondo zaindu, eta, txartu dauzenean, enbidiena da, beste herri batzuk erosi. Eta tefloizkoak hori dauki ez, ez diela oso iraunkorrak. Orduan,
igual ez tozu nahi, 2 urtero edo 4 urtero sartagina aldatzen egotia, ze hori besta jasangarri xa, ez da. Orduan, beste material batzuk bai, badauz, eskuragarri, horrein artean txorienen badaukagu aheltzairu erdogaitzekoak, Bai. Eta horrek igual kosinatzeko aputxo bat zailagoak die, ez? Hortan bai itxasten dela janarixa espagitzuz zelan erabili ondo, baina egisa da, onagoa diela. Eta orduan hortan inbidiena da zigorrek lehen esan dauena, hau da, zu altura eraman, gero olixua bota, eta bakarrik sartagina zu bizian dauenean bertan kosinatu. Orduan ingo da, olixuakin bebai olako geruzatxo bat, eta hori kosinatzeko askoz beha proposaua da. Hemen ikuste duzu, keia nola dagoen. Bueno, hau da, zuek zerbait sarteian botatzen duen beti, hau, flo egin behar da. Nik hor, batzutan nolako sare sozialetan ikuste ikudanean errezeta, eta zerbait botatzen dutenen sarteira, eta ikusten duen sartaia gotza dagoela, egosten dagoela, esaten. Mesedez, berotu zazue ondo sartaia, ez? Nik uste hori oso garrantzitsua dela, eta ni egia esan, ez da, ero ondo zaintzen ditut, ero kontu handia dauka, nire naiz sekule ez dut erabiliko hemen egurrezko koiara bat ezten zerbait muitzeko. Ikusten duanean norbait hemen, koiara batekin, olako batekin, ra muitzen, esako tripako mina. Bueno, horrekin kontu zibili behar da, baina, bueno, zaindu ez gero eta hori, gero garbitzeko garaian, ez da sartaia hotza hon behar da, zerekin garbitzen ditugun, estropajo haue alambri etzazu erabili, mesedez. Eta, bueno, detaile txiki batzuk badaude, zeintzuk, gure, eta ez dira merkeak. Sartai hauek, orduan, mesedez. Bueno, kontu bizkatibili, eta zaindu. Da, zuk zenba ditzuzu? Sartaia? Bagi labanak pila bat dituzula. Sartaiak eta lapikoa, beste, pila bat. Bai? Asko. Ni alkat, baina, hogei baino gehiago ez? Txantxana. Txoin. Tresneri guztia? Hemen, txorienen... Ez. Dauzena baino gehiago? Ez berdin, ez. Hemen baino gehiago? Ah. Baina, sartaia dauzkat lau, sartai, lapikoa tamaino ezberdinetakoak, beste lau... Sartagina? Gero lapikoa eskarra... Bai, azkenean... Bueno, eta erabilpenak ez dira berdinak. Claro. Baterako ero besterako erabilpenak ez dira berdinak, orduan. Nik horri garrantzitsua da. Nera, euskat, 3 sartain, normal, oban txikixaua, bat ertaina da bestia handixaua. Gero daukat wok bat. Baitu, wokik ez daukat nik. Eta, bueno, hori sartagin moruan kontatzen da. Eta gero, bai lapikoak nik geixau dauzkat, tamaina desberdinetakoak. Hau da, ez daukat, tamaina bereko bikasola. Ez, danak ezberdinak. Bai, danak ezberdinak. Txikitxa, arrautze gozi batzuk itxeko edo arroza nahi duten nienin, niretzako bakarrik. Beste bat ertaina, beste bat olan aputxo bat ahonditxaua. Holaxe, moldatzen gara. Emozionatu inaiz, parkatu. Bai, parkatu. Gehiagik sartu ditu. Eta nik dauzkat hori tefloizkuak asko, eta bai gustatzen gat pila bat, urtutako burdinezkoak. Horrek urtutako burdinezkoa dienak, geixau kasolatarako, da gixatutarako, eta gisa da garestixak diela, ez, konparauta beste sartagin batzukin, baina iraunkorra diela bizitza isa osorako dauzkazula, berez, merezi dau inbertsioak. Baina zainketa berezia behar dute, ondo lehortu behar dira, ezin dira garbi gaiuan, norbera garbitu behar ditu, komeni da olio pixka bat ematea, bueno, tomateak egun baino lehen hau, kipula, horrela, erdia jarri, ardo txuria, eta gero, lurruntzen danean, tomatearen ura. Eta ero, tomateak hemen birrinduko ditut, eta dana barrura. Hauek, olako egiten da, gnokiekin iten da moduan. Bara, usteko zazu bat. Gnokiekin iten da moduan, eta ero, horrelako, da pixka zapaltzea, eta bultza itea. Osea, imar da, zapaltzen duzun bitxartean, bultza. Zako belarrixa, Gutxi gora, bai, eta pasta freskoa izango da. Honek azkenean gero, bere egiten dute holan hartu, eta gero ikusi dut hau berdina egiten laban batekin. Bitu. Labanakin, eta holan aginak ero geratzen dira. Horrela imar dire, eta ingo ditu, ez da, barritxugun guztiak, ze gero kontua da, horreztakin nunka bituko dira, baina, bueno, jungo dira lekuen baten. Horrela jungo gara, platertxo baten jarriko ditu, irin pixkatekin ez itxasteko beraien artean, eta, bueno, egozita hemen barruan jungo dira. Honek, lurrundu behar digu, lurruntzen danean, ura, bueno,
pixka betxo, utziko ja lurrentzen betxo. Horrela, ikusi dezazuen, tomaten ura, eta honek ondo lurrentzen danean, dana, hartu, eta hau, nik beti aukera nahiago labanakin egitea, baina, ez da izen bat, holako sukaldari italeiarrei ikusi hau egiten, horrela tomatea txikitzen, eta zen nahi zu esatea. Labanakin, pixka hobeto geratzen da. Hemen, beti txerrianken zaporea emango diogu, nire kasuan, baina, ez du da. Ni bitxartian, hori da, belarritxoak egiten, eta horri bai, hori da. Ni eskulenetan. Oso belarri profesionala, Hombre. Itali, oso ondo. Ja, esperientzia haukaz. Enoen, espero, gutxi oso bat, eskerrik. Bueno, guk hemen, sartu ditugunean, sagutxuaren belarriak ziren, katuaren adie, txakurra, olako txakur txiki baten tamaina hartu dute, azten die. Azten die. Bueno, hauek, 4 minutu egosita neikua da, eta hemen daukagu, gure, xerrak, tomateai, lurrundu zaiola, ura eta usaia izugarria, tomatearena, noski, kalimotxu usainik ez daukagu, eta, hauek, hemen sartu, eta listo, daukagu gure gaurko lehenengo errezeta. Beraz, hau, pasta saltzakin baino da, saltza pasta apurtxo batekin, ez? Lagungarria, pasta da lagungarria. Hemen osagai esan dezagun nagusia aragia izango zen, pasta lagungarri moduan, saltza moduan, hau tomatea saltza moduan, eta ero pasta lagungarria, guarnizia, orduan. Itxura goxua, ondo usaintzen dago, beraz, zaporez be? Eta hau, berai hartu, eta hartu, plop, ni izan ez. Ekipo sentitzen du. Bueno, hartuko xerra bat hemendik, komeni holan pixkat hemen gehiago guztia, baina, guk hemen bigarren errezeta bat ere badaukagu, txotxak kendu ingo izkigu guni. Garrantzitsua, beti. Eta, orain... Pasta purtxo bat ez? Pasta pixka bat, noski. Eta saltza, hemen pixkat. Ze ona. Honek ingo zuen, murriztu inbarko zuen pixkat gehiago. Baina, Eta tomate saltza bat izaten bauzu, ezibiliolan, guibiliga emodon, kipulak eta atarain dizkiot, baina tomate saltza bat izango zenuten, izango zen hor xerrakin dituzene, ardoa, gero tomate saltza, eta listo. Eta hemen dauzkazue, gure belarritxoak, aragi bete biribilkiekin. Zuentzako, txorienetik maitasunez. Hau bai dala, ostegun biral goxua. Euskalo, ez dago probatu orain di. Baina itxura baduka, batzutan eskatzu pasatzen, itxuran arabera, epaitu itxen dozula eta arrazoia daukazula beti. Beti. Ez ara zu epaitzekoa? Eta batzutan zure, hori egiten da, batzui pertsona batzuk guzti ikustu eta ja bakizu hori gaizki erori bazit. Ez duzu zautzen. Baina, esatezu, hori ez da izegatik, ez zait ondo erortzen. Eta gero esautzen duzu eta, jatorra tipua. Baina, oso goxua. Belarritxoak, betegarria, berakatza. Fuertetxua, honekin bai gainera lehun dau pasa, da tomatiakin batera oso ondo sartzen den gauza bat. Honi, ez da, lagungarri moduan brokoli pixka eta lamenian egolan jarri eskero, txak, esan ondo behatu da. Ningotzut? Venga ba. Eta beste, errezeta viral bat, gaurkoan gainera brokoliarekin. Ez dute asmatu. Ez ditu, gainera... Errezutzi diegu. Errezetetan, beti izaten da gainera, viraletan, batez be, beti txokolatia, gazta, holan, erakargarriak izaten dien gauzak. Ostra, baina, brokolia padao, baita, ez da... Izokina, barazkin artean, espinakak eta brokolia. Zenbuk esango? Errezeta holan viraletan? Viraletan, bai. Bueno, gaurkoan, bai, brokoliakin. Eta berez osagaiak, berez bakarrik bi die. Gero nik jogura purtxo bat ekarri dut, saltza bat eitxeko, baina berez da, errezta bat bi osagaiekin. Emmental gazta eta brokolia. Eta hori bakarrik nola batzen da hori dana? Ontxe esango dut. Lehengo itxen da brokolia loratxotan satitxu eta 20 minutuan egosi. Bitxartian emmental gazta birrinduko.
Gero labeko erretio baten gazta jarriko oinarri moduan, eta jarraian brokolixa eta olixua. Edalontzi batekin brokolia zapaldu ingo, eta 30 minutuan erreko 180 gradutara. Jogur saltza bat ingo, eta horrekin zerbitzatuko. Bitxia. Beraz, bai, bitxia. Eta ondo ataratzen da, ez? Probau dut itxera, eta ondo ataratzen. Eta oinarria gaztarena ze izango, pizza bat izango basa moduan? Bai, baina bakarrik gaztakin. Eta kurruskari ataratzen da, noiz baitxemen egin izan ditugu olako gaietak, parmako gaztakin, ure batekin zerbitzatzeko edo, berdina, baina hemen gaztakin. Beraz, ura takatza, eta hemen hasiko gara, brokoli loratxoak. Oso, ondo. Bueno, brokolia, hainbat aldiz hitz egin dugu, oso osasuntxua dela, eta oin, baina hala ere, eta nik gauza hauekin beti ez da izu, pixat beti danai behiratzen diotolan distantziera, omen dago enpresa bat, non brokolia eraldatu duen, gaina deitu diote izen jarri diote. Brokolinia? Ez, gerrestra. Gerrestra, deitu diote. Gerrestra? Bai, gran randone, frantzesez. Kamina, zerako izen. Bai, hori da, gerreak, gran ruta erderazkoak, horrek. Baina ez, GR deitu diote, GR estra deitu diote. Eta da, eraldatu dute, ze brokolia baumen dauka, glukafaranina izeneko konposatu bat, eta honen mantentzen laguntzen dio, ez galtzeko, eta santzakero egosketakin eta hori galdu iten da, eta, osasunantzako ona da glukafaranina, eta, eraldatu induten, ni beti holan eraldatzen dutenean zerbait, ez da, matzaleak asirik gabe. Dana jan dezagun, garbi. Ez dakit, mandarinak asirik gabe. Olako gauzak, eraldatzen dituztenean zen ez, ni betikoa, azkenean, matza beti jaten zanean zen, gero, aldameniko botatzeko, sirikatzeko izaten zen, Gero, elduzan abenduak 31 da, jendia itxo itzen zen, da esan zaben, Hoxe, guretzean, ez dugunez matzalere jaten gabonetan, ez dago inungo arazoik horrekin, eta bestela, nire lenguzoak itzen zuena. Hartu, eta lehenengo dana prestatu, banan matzaleik hendu horrek, bere hasiak, eta listo, baina hartu, eta ja, zerbait eraldatzen dutenean, naturak zerbait utzi badu. Gabonetan nola nintzen dugu. Garbitxo jeitu zure? Bai, gaina nire amamai, igual itxotzeko garrizku gehiago daukenak. Dana zuritxu itxen dutzagu, hasi xakendu, holan. Eta aurrekoan, dana usten dugu pres, 11etan edo, ez? Bai. Eta aurrekoan, aurrek urtean. Bestia jaten. Ama bixala orden gutxetan, mama hori gabonetan, hori justo da, kanpaietarako bakarrik. Baina ez zauen ulertu kontzeptua. Nik egia esan, gure etxen batzana ez da iten, lehen txigidan iten genuen, baina oso osorik, hasita guzti jan ezkero be, nik errege opilan atartzen dan bazen bat aldiz tragatu dut, ez esateko niri tokatu zaidala. Hori tragatzeko gai banaiz, enaiz izango gai olako matzaren olako hasitxo batzuk tragatzeko? Zedez. Hombre, esto es onartuko, ez? Zuzesa, esan iten duzu nahi tokatzen dana? Ez jatokatzen, ez to jatenta. Ez? Ja gustatzen. Ostra, ni beti esaten du, nik errege opila, palmerak eta karolinak eta honek izaten ditu moduan urte guztian zehar, nik errege opila bai izango nuke urte guztian zehar. Itxu, algortan badau okindegi bat, amasarte, deitzen dana, eta arek aukitzen dau ez opilako zuak, berak saltzen ditu errege opil bolatxoak. Eta holan, bombak izango bazien moduan, edo gurinezko opilak, holan, borobiltxotan saltzen ditu, raziokoak, individualak, eta arrakazta pila dauke da, urrezuan dauz. Esate izut? Billo, niri, duela 3 aste izan ginen, Valentzia aldetik, horre joan behar izan ginen bidai baten, eta han laran jondoak, loran zeuden. Eta zegoen errege opil usain bat, azkenean, hor errege opilaren usai ematen dira, laranja lore ura da, ez? Nik sekula egon gabe holan laranjon duen artean eta loran zeudenean da holan, ze usaia, begiak itzi eta horrek gabonetan ematen zaitu eta benetan ikusgarria izan zen. Bai, bada. Nola do hau? Betxu, brokolia egosten, gazta, enjogu ja... Berrindu? Birrindu. Orduan, betxu. Holan, joan bida, kontokotzut. Hemen txaukau, labeko erretilua. Vale. Gazta, hemen jarriko. Olako labeko papera, olako silikon asko zerbaiten gainean, ez ez itxasteko. Saiatuko gara, itxen, olako lauki bat. Vale. Eta, holan, gainean, brokolia egositxa daukagunean, jarriko hemen txe,
loratxo batzuk, eta gero, edalontzi baten holan ipurdixakin, zapaldu ingo ditugu, olixua. Labera, eta gero egongo da kurruskari. Holan behitxu, igual, denboria irabazteko kontako zunik, egosi txakarri dutela. Oso ondo, lanak aurreratuta, oso ondo, Patri, horrela. Behitxu, holan da. Holan jarriko ditut. 6 loratxo, brokolianak, hau, brokolia baino gehiago gazta plater bat. Bagote da, ze. Lehengunia esate gendu, ez? Nogatik esatzen nuen, maionesa pila batekin jaten zuela zein, azalorea da. Neko oinatuak. Hau ere antzera, ez? Niri brokolia pila bat gustatzen zait. Bueno, jaten, olako loratxo txiki batzuk eta dana inguru ondana gazta. Horregatik izango da igual, errezeta birala, ez? Bai. Olio xorrota da haundi bat. Eta Patri, erreza da lako. Ez dauka, ikusten duzu, ez daukala misteriorik, gainera bi osagai bakarrik. Eta betxu, hau, joango da, 30 minutuan, labera, 180 gradutara. Oso ondo. Bueltan, ingo jogur saltza bat, izango da bakarrik jogurta, gero berakatza holan birrindu gainetik olixua eta gatza, ez dauka misterio hondirik, eta gero horrekin zerbitzatuko dugu. Bikain. Oso ondo. Oingatoz. Mostuko, ikusten duzu kurruskari geratzen dala. Eta bitxia, eta geratu da oinarri bat. Horako kraker batzuk edo izango bazien, moruan. Baina bakarrik gaztanak. Eta hau, brokoli bari beba gaztanak leik. Bai, gureko hemen taldeko batek txistea bota du. Errezeta hau, probatu behar dugu, brokoli gabe ze moduz geratzen dan. Edo oi asko puxketatik. Baita, ero urde espikoa, ero horra aukerak, azkenean nik uste gazta edo zenekin eskontzen duela. Gaur lantaldeko bate, paskatzeko Solomo gitarteko ekarri du. Pentsa, hau sartzen beren nion Solomonakin batera ere, guztua. Hone die, gure brokoli eta gazta tartatxuak. Ez dakit nola ditu dutzaten, gero, errezetei, da hau, zuk eta bisok. Erdi bana. Jango dugu erdi bana, edo laurden bana. Ze esati nahi duzu? Brokoli askokin, erdixakin. Jin eta jan, erdia biak. Eta hemen azkenean, indosuna da, jogurra, baratxuria, eta olixua eta gatza. Brokoli jandu begarri eta oso guzu dago, Benetan. Zer, Patri, emozionatu izan, itzik gabe geratu zara, neska? Hain dago goixua. Geratu nasa zaitzuarik. Hola, esan da. Txarra da, hola, ematen du. Ez, oso guzu dago, benetan, eta erreza daiten. Eraz? Netxu, hemen nabil, errepikatzen. Ale, gerarte. Gerarte, ala. Gerarte, agur.